urtetan, Lasarte, Amanlurrarekin zorrean egon da. Izan ere, Amanlurrarekiko eskertzatik eta errespetotik dator inauteri tradizionala. Lurra, zerua, animaliak eta lurrak berak gizakiren bat egiten duten ospakizuna baitira inauteri tradizionala. Garaien hasieran, gizarte ehizari, artzain gizarteak eta nekazari gizarteak mendez jasotako jakintzaren islada dira inauteriak. Gizarte horiek munduan nola ulertzen zutenaren islada. Bai, Lasarte zorrean zegoen, baina zorra hori orain 30 urte kitatu zuten Lasarteko herria. Orain 30 urte inguru herritar batzuei esker gaur esan dezakegu, inauteriak iritsi dira Lasartera. Baina garaiak aldatu zoaz. Eta garaiak aldatu ala, ohiturak ere aldatu zoaz. Ohitura zaharrari aurpegi berria. Eta hori da hain zuzen ere, gaur gauzatzen ari garela. Ibilbidea luzea ematen du, nahiz eta bideak ematen diren urratsen arabera luzatzen dira. Urratsi gabe biderik ez. Gaur, 30 urtetako ibilbideari beste urrats bat ematen diogu. Eta ez daude bakarrik. Urrats berri honetan zubietarrak ditugu bide lagun. Eta zubietarrek Lasartearrak izango gaituzte bide lagun. Zubiak horia, ibaiaren bi ertzak lotzen dituen bezala, inauteriak ibai bi aldetako herriak lotuko ditu. Horrela, urratsez urrats, ohitura zaharra berrituz joango gara. Ohitura, zahar izan badaiteke ere, ezin duelako zaharkituta izan. Asmo horrekin gaur, hemen gaude, Zubieta Lasarte, Lasarte Zubieta, lotzen dituen zubian, ohiturarekin jarraitzeko asmoz. Ongi etorria Zubieta, ongi etorria Lasarte, eta goia Euskal Inauteriak! Pika eta ebat! Pika eta ebat! Pika bietai! Ebat! Pika bietai! Ebat! Pika bietai! Ebat! Pika bietai! Ebat! Ezker eta hiru! Erdizka! Erdizka! Eskuin ezker! Eskuin eta hiru!